Hamabost zauri, Karmele Jaio. Izen Auskorrak. Portuan eserita dago Markos gaztea, txalupak lotzeko burdinazko noraiaren gainean eta batelen kulunkari begira dagoela, esku artean zerbait eskutatzen du. Ezkerreko eskutik eskuinekora pasatzen du noizbehinka, eta ezkerrekora berriro ere. Eskualdaketa egiten duen bakoitzean lepoa eskuin aldera giratu eta metro batzuetara duen Martinaren atarira begiratzen du. Mugimendurik ez dagoela ikustean. Berriz geratzen da batelei eta itsas beherak agerian utzitako haitzetan dauden kalatxoriei begira. Esku izerditsuen artean darabilena maskor bat da, maskor txiki bat, eta haren azal auskorraren gainean izen bat dago idatzita, Martina. Portuan udan jartzen dituzten saltokietako gizon bizardun batek saldu dio maskorra eta pintzel fina eskuetan zuela, bertan zein izen idatziko duen galdetu dioenean, Markosek buruan grabatuta zeukan izena bota dio, Martina. Eta orain, esku batetik bestera pasatzen ari da maskorra etengabe, bertan grabatuta dagoen izena bere esku izerditzuekin ezabatu ez dadin, bere burutik negu osoan ezabatu ez den bezala. Iaz ere, uztailaren bigarren asteko ostiralean heldu zela gogoan duela, ziur dago Markos aurten ere Martina egun berean helduko dela herrira. Gaur bertan ailegatuko dela. Bere aitak, oporrak beti uztailaren bigarren astean hartzen zituela entzun zion noizbait Martinari. Kuadrilarekin batera hondartzara pipak jatera joandako iluntzeren batean, eta lehengusuak esan zion Martinaren familiak 6 asterako alokatu zuela aurten ere portuko pisua. Hala eta guztiz ere, uztailaren lehengo 2 asteetan egunero pasatu da Markos, badaezpada portura ematen duen bigarren pisuko balkoiaren beheko aldetik. Baina ez du han eskegitako toailarik ikusi, ezta hondartzako aulki edo eguzkitako bildurik ere. Bigarren 15 aldira arte ez datorrela igarri du uztailean handik behetik pasatu den bakoitzean. Aita oraindik lanean izango da, Madrilen, pentsatu du. Eta handik igaro den bakoitzean Martina ikusi du bere ametsetan. Herrira uda pasatzen joateko maleta prestatzen, bera, Markos, berriz ikusteko irrikaz. Gau batez herriko Markosi eman zion musu ara berriz emateko irrikaz. Ziur dago, bere ametsetako Martina herrira heltzeko oso denbora gutxi falta dela. Sabelean sentitu dezake haren hurbiltasuna. Herrian agertzen denean, maskorra oparituko dio eta gau batez Martinak eman zion musuari erantzuna emango dio, beste musu batekin. Negu osoan entzeatu duen musuarekin. Portuko balkoi batean eskegita dauden izarei begiratu direnean, Martinak musua emango zion gau hartan, zuen arropa garbi usaina gogoratu du, eta pentsatu du berari amak garbitzen dizkion arropek ez dutela halako usainik izaten. Itsasotik datozen haize bolada kresaldunek arrotu egin dituzte izarak, eta hauen noraezak Martinaren ile hori luzearen mugimenduak ekarri dio gogora. Hondartzan iluntzean lagunekin batera zeundenean, haizeak haren ile hori luzea orain izarak bezala mugitzen zuela gogoratu du. Gorantz, bortizki,
altzatzen zuela, haizeak Martinaren aldatz luzea eta gero behera poliki-poliki bueltatzen zela bere kabuz, haren sorbalden gainera. Iluntze haietan, Martinaren ahotik ateratzen zen hitz bakoitza buruan grabatuta geratzen zitzaion. Gizon bizardunak mozkorrean Martina izena utzi duen legez. Madrileko eskolako lagunena kontatzen zuenean. Madrileko zineak zelako handiak ziren edo zoan zeuden animalien itxura deskribatzen zuenean. Gimnasiako klaseetan ikasitako itxulipurdikoak hondar epelaren gainean lagun guztien aurrean zelan egiten zituen gogoratu du eta zelan bera ahoa zabalik begira harrapatzen zuen beti. Eta pipak jaten etxerako bidea egiten zutela denek iluntzerakoan. Eta Martinarekin bakarrik egoteko 100 metro izaten zituela egunero. Biak bizi zirelako hondartzako bidetik ezkerrerantz, beste guztiek eskuin alderantz egin behar zuten bitartean. 100 metro haiek eskuak izerditzan jartzen zitzaizkiola gogoratzean. Orain ere izerdituta dituen eskuak prakekin lehortzen saiatu da, bat lehenengo eta bestea ondoren. Ezin du ahaztu 100 metro haietan Martinari esaten zion hitz bakoitza buru barnean 100 aldiz errepikatutako hitza zela, eta Martina gaur, agur, bihar arte, azkar bat bota ondoren atarian sartzen zela, egunero. Iazko udako azken egun hartan izan ezik. Marcosek negu osoan ahaztu ezin izan duen iluntze hartan. Martinaren etxera arteko 100 metro haietan biek esandako pausoak uda osoan emandakoak, baina motelagoak izan ziren, makalagoak. Ataria inoiz agertzerik nahi izango ez balute bezala. Eta Marcosek neguan bere irudimenean behin eta berriz errepikatu duen momentua heldu zen orduan. Abuztuaren azken egunetako haize freskoa Martinaren ile hori luzean sartu zela gogoratu du Marcosek. Ezkegitako isarei begira dagoela. Atari aurrera heltzerakoan Martina ez zen bertara korrika sartu. Udako gainontzeko iluntzi guztietan egin zuen bezala. Geldirik geratu zen bere aurrean. Une hartan, haizeak adats hori luzea gorantz eraman zion, eta poliki-poliki zorbaldan jausten hasi zitzaion. Geldirik zegoen, zerbaiten zain balego bezala. Eta Marcosek ezer esaten ez zuela ikusirik, isiltasun larria ezkutatu nahian. Zerbait hitz solteazi zen botatzen Martina. Gaur Marcosek gogoratu ezin ditzakeen hitzak. Ahoa ez ezik belarriak ere itxi baitzizkion urduritasunak. Neguko egun bakoitzean madarikatu du orduko paralisi hura. Gorputzeko atal guztiak harri bihurtuta zituela. Martinaren aurpegia gero eta hurbilago ikusi zuen. Haren arropa garbi usaina gertu-gerturik aditu zuen eta neskak musua eman zion ezpainetan. Martinaren ahoaren eztia dastatu zuenean, Marcosek bapore handi bateko makina guztiak martxan jartzen sentitu zituen bere barnean. Baina orduan ere geldirik geratu zen, besoak non sartu asmatu ezinik. Geldirik. Kalatxoriak haizeetan geratzen diren bezala. Marcosen gelditasuna ikusita, Martinak alde batera begiratu zuen, odoren bestera, eta korrika sartu zen atarira. Beste ezer esan gabe. Orain metro batzuetara duen atarira sartu zen. Neguan, etxerako bidea hartu duen bakoitzean, begiratu duen atarira. Neguaren gordintasunean,
itsasoaren ezetasuna ezurretara sartua, batelaiei begira. Mila aldiz madarikatu du une hartako gelditasuna, mila aldiz dastatu du, ohean etzanda, espainaiek gozotasuna, eta mila aldiz esnatu da almohadari helduta. Ametsetan neska haren gerria, estutu eta amaigabeko musua ematen diola. Orain musuari beste busu batekin erantzuteko une magikoa heldu dela ulertu du. Bere izena grabatua duen maskorra, oparitu eta Martina bere besoen artean hartu eta negu osoan hartutako ausardiaren musua emango dio ezti zaporeko espain haietan. Eman behar dion musuaren gozotasuna imaginatzen ari dela. Auto baten motorraren zarata entzun du urrerantzen. Kaitik igaro da eta Martinaren atari aurrean gelditu da. Halako batean Martinaren ama ikusi du autotik ateratzen. Neba ondoren eta aita. Baina ez du oraindik Martina ikusi eta urduri, maskorra, ezkerreko eskutik eskuinekora pasatu du. Ezkerreko eskua prakekin lehortzen hasi denean erreparatu du. Kristalaren bestaldetik Martinaren ile horiaren distira. Eta han agertu da, Martina. Ilea moztu du. Aldizkarietan agertzen diren modeloen antza hartu dio. Hasi egin da. Praka bakero estu batzuk ditu soinean eta haren hankak luze-luzeak iruditu zaizkio egurrezko kazen atzean erdi ezkutatuta dagoen Marcosi. Eta kamiseta estuak leku guztietatik hasi dela erakutsi dio haren bularretik bistak kendu ezinik dagoen mutikoari. Kamisetak ingelesez idatzitako hitz batzuk ditu, Marcosek ulertzen ez dituenak. Maskorra besoak bizkar aldera eramanez eskuratu du eta poliki orain poltsaz beteta dagoen atarira hurbiltzen hasi da Marcos. Negu osoko ametsetan agertu zaion Martina gero eta hurbilago du. Atarirantz begira dago, Marcos datorren bideari lepoa emanez. Orduan nebak zerbait esan dioenean, Martinak atzera begiratu du. Marcosek txistua irentzi du. Mina sentitu du zaman. Martinak sorpresa aurpegia jarri du eta bere hortz zuriak erakutsiz, erabakitasunez hurbildu zaio. Marcosek ezer esan orduko, neskak hartu du hitza. "¿Qué tal, Mario?" esan dio. Eta Marcosek bideoari atzera eman eta ez zena berriz hasteko gogoa sentitu du. Hainbat hilabetez amestutako une hura berriz hasteko gogoa. Geldirik geratu da. Berriz ere kalatxori bat haizeetan jarrita bezala. Eta Martinak kasualitatea dela esan dio. Herrira heldu eta lagun bat aurkitzea. Eta kuadrilako gainontzeko lagunez galdetu dio. Ea non dauden. Eta denekin hondartzara joateko gogoa duela esan dio. Martinaren hitzak arrainaren hezurrak balira bezala irensten dituen bitartean. Marcosek poliki-poliki sartu du praketako atzeko poltsikoan Martinaren izena grabatua duen maskorra. Kolpetxo bat eman dio ondoren Martinak zorbaldan eta gero arte esan dio. Bere irribarrekin erakargarriena erakutsiz. Eta atarira abiatu da. Etorri den bidetik bueltatu da Marcos kai hartzera. Belaunak dardarka dituela. Aurrean dituen batelen kulunka itsasoak edo bere buruaren
zorabioak eragindakoa den asmatu ezinik. Esertzeko beharra sentitu du, eta bere gorputzuaren pisua burdinazko noraiaren gainean jarri duenean, bihotza apurtu dion kraska bat entzun du.